Eguerdion guztioi, da mila esker etortzagatik. Esker berezi baita ere gonbidatu nauzuen hori. Azkenean, berezia da, holako aurkezpen bat euskaraz egin alizatea. Así que, txalogarria baita, holako jardunaldiak egin alizatea, eta espero dudana da, jake atzo baten batek esan zuen gazteak 30 urte arte direla, ea posible da hemendik 10 urtetara berriz ere danok biltzea, eta atzo 31 urte dauzkagunok sentitu genuen bezala sentiaraztea gaurko gazteak ere bai. Orduan, ekologia trofikoa da nire gaia, hortan aditu naiz lanian, eta nire asmoa da alde batetik emaitza nagusiak eta aurkeztea, baina are gehiago zoi ikustaraztea ze puntura arte dan garrantzitsua itxasik ekosisteman ematen den ikerketa, ondoren arrantzaren kudeak eta jasangarri bat eskuratzera bidean, eta beste batetikan klima aldaketa. Ez nion oso ziur, klima aldaketa jarri izenburuan edo ez, batzuei agian etzaio gustatzen, hitz hori da fenomeno moduan ulertzea. Aldaketa batzuk eman direla, hori bai, ikerketa ezberdinetan ikusten dira aldaketak egon direla. Eta baten batez zalantzarik edukiko balu, hau ez da oso ikusten, baina pasaia da, iazko argazki bat, eta hau inguru bera duela 50-60 bat urte. Baten batek esango du, aldaketak, txuri beltzan dago, argazkia, hemengo eraikien hori bukatu gabe dago, baina, problemarik nik ez dakit. Arrantza untzi dagokienez, aldaketa bat egon da, batzuentzako agian interesgarriagoa izango da, edo onuragarri izango da aldaketa, beleroketa jatea dauzkaten jendeantzako adibidez igual aldaketak onak, baina arrantzarentzako ez, beraz aldaketak egon direla hori argi. Izan ere, espezie pelagiko txiki gehienak interes komertziala eduki dute Euskal Herrian. Denok ezagutzen dugu azkeneko hamarkadan protagonista izan den antxoa, sardina, berdela, txitxarroa, hori danak ere badute bere interesa. Eta azkeneko urtetan, arrantza eraginkorragoa izan da, aurrera pausei esker eta eman diren teknika berriei esker, baina aldi berean eskasagoa. Populazioetan arazoak ikusten dira, eta horrek zer suposatzen du, arraindegira goazenean ere, generoa garestikoa izatea. Esan marko genuke, agian duela urte batzuk, arrantzalek txitxarroa ez zuten ikusi ere egin nahi bazkarietan. Eta hori ere ikasi dugu ikerketari gabe. Eta bestela, hartu bezala norberak txitxarroa eta labean sartu bezala, ikusteko zer dan galtzen duena, ez? Eta arrantzaren kudeaketarekin zer, beharrezkoa dela kudeaketa arduratsu bat. Azkenean, espezien biziraupena bermatzeko, eta ondorioz ere, arrantzaren sektoreak berreskuratzeko, ez da? Adibiderik argiena, antxoarena, azkeneko hamarkadan, dakizuen bezala, arrantza debekatua izan zen, urte batzuetan, eta badirudi, behintzat espeziak badula itxura berreskuratze bidean jarri dela. Ikusi beharko da hemendik eta urte batzutara ere ze joera hartzen duen, baina, printzipioz badirudi, nahiko baikor egon gaitezkela arazo horrekin. Beraz, ikerketa beharrezkoa emaitzak lortzeko eta emaitza horiekin aurrikuspenak egin ahal izateko. Eta aurrikuspen horietan oinarrituko dira ondoren kudeak eta erabakiak, beraz hortik ere bai, ikerketak hartzen duen garrantzi berezia. Orduan, ekosisteman oinarrituriko arrantzaren kudeak eta urte askotan zehar oinarritu da ingurumen aldagaiak eta arrain populazioen biomasen estimazioetan. Hau da, estima horiek ingurumen aldagaiekin erlazionatuak egon dira. Eta, leheno inigok ere esan duen moduan, ikusi da uraren temperatura igo egin dela, hamarkada bakoitzeko gradu erdi, segunda zetokitan, igual pixka bat gutxiago igo dela, eta, antxoaren kasua, jake protagonista izan den, egon duzan ikerketa bat, esaten zuena, Kantauriar antxoa zala bereziki, hobekien moldatzen zana temperatura altuetara, gainontzeko espezie pelagikoekin konparatuta. Orduan, itxasua berotzen ari balima eta antxoa ondo moldatzen bada, arazorik ez. Baina, karo, serie historikoa ikusten balin badugu, dakigu emuzela, antxoak arazoak erakutsi ditu, biomasa aldetikan, kriston beraka da. Beraz, temperatura altuei ondo egokitzen balin bazaio, baina biomasarekin arazo balin badugu, hemen zer gehiago aztu dugu. Eta hor hasi ziren, zientzilariak pixka bat pentsatzen, zeudela beste aspektu batzuk ere bai kontutan hartu beharrekoak izango zirenak.
klima aldaketa eta arrantzaren gehiagizko jarduerak presio garrantzitsu bat eragiten zuela arrain pelagiko txikiengan. Orduan, agian interes berezia hartzen zuela, olako prozesuek zeukaten inpaktua aztertzean, bereziki elikakate pelagikoan. Hau da, nolabait ulertzeko zein den ekosistemaren funtzionamendua eta espezien arteko elkarrekintzak ere bai, aztertzeko bidean. Orduan, importantea da, aztertzea zein aldaketa ematen ari diren, non ematen diren aldaketa horiek eta nola. Beste modu batean, esan da, arrantzaren presioaz eta aldakortasun klimatikoaz gain, zein elementuk laguntzen duten ematen diren aldaketa horietan. Orduan, elikaduraren inguruan ari garenean, badago mekanismo bat edo lehiakiden baitako harraparitza deitzen dena, eta hori bi aspektutan banatzen da. Alde batetik, ez dut esan, baina espezie pelagiko txikiek zooplaktona jaten dute. Beraz, elikagai iturria berbera da, antxoa txiki batentzako eta berdela handi batentzako. Beraz, elikagai iturrian nola baiteko beherakada baldin badago, hau da, zooplaktona gutxitzen baldin bada itxasoetan, agian lehia ere gerta daiteke espezien artean. Beraz, hor lehenengo aspektua, eta bigarren aspektua, harraparien arteko lehia, hau da, ze arrain handiak arrain txikia jaten du, edo, inkluso, arrain espezie batek, beste arrain espezie baten arrautzak eta larbak janditzake, beraz hor ere, inpaktu ekologikoa egon daiteke. Orduan, lan honen helburua azkenean, espezie pelagikoen arteko elkarrekintza trofikoen ezagutza handitzea dieten ikerketaren bidez, arrainen dieten ikerketaren bidez. Orduan, honetarako, laginketak bi aspektutan banatzen dira, alde batetikan elikagai iturria, zooplaktonaren laginketa, leheno inigo aurkezpenan ere ikusi dugu, metodo desberdin asko daudela, zooplaktona lagintzeko, baina, azkenean, kanpainaren arabera erabakitzen den gauza bat da, baina zooplaktona behin eskuratu ondoren, laborategian lagindu prozesatu edo analizatu egin behar da, sailkapena egin behar da, luparen laguntzaz, eta, azkenek urtetan eman diren aurrerapen teknika berriei esker, irudi analizia ere erabil daiteke, eta, naiz honekin luzatuko gehiegi, baina, jakin, irudi analiziak imentzen duela, nolabait, laginketa eremu geografikoa handitzea, lagin gehiago analizatua alizatea, denbora tarte laburragoan eta esfortzu txikiagoarekin. Agian bereizmen aldetik ez gara iritsiko lupaz lortzen dugun bereizmen maila hori eukitzea, baina agian talde handiak eta konparaketak egiteko erabilgarria diren teknikak izango dira aurrera begira ere bai. Eta laginketaren bigarren puntua, noski arrainak hartu behar dira. Eta, arrastrea, traina, bestelako teknikak badaude, baina, erabiltzen direnak gure inguruan, normalean arrastre pelagikoa eta zerkoa edo traina. Baina arrainak untziratzerakoan, laginketa biologikoa, arrainak neurtu, pixatu, eta nire kasuan, urdailak gorde. Urdailak gorde, ondoren laborategian analizatzeko eta ikusteko, benetan urdailen edukian zer dagoen. Prozesu hau, errez azaltzen da eta azkar esaten da, baina ez da prozesu motza. Azkenean hori da ikusten duguna normalean arrainen urdail bat irekitzen dugunean, eta hortik atera behar dira ondoren harrapakinen sailkapenak, neurtu behar dira zooplankton individuo desberdinak, eta beraz, ezinbestekoa, lupa eta pazientzia handia batez ere horretarako. Eta, badu beste ikerketa batzutarako, agian ez da beharrezkoa sailkapen edo dietaren karakterizazio osoa, eta jotzen da gehiago metodo volumetriko edo gravimetrikoetara, hau da, edukiaren pixu ezea, volumena, neurtzea, ondoren konparaketak egiteko. Guzti zertarako, adibide bat, antxoaren elikaduraren kasuan, zer ikasi dugu? Hau dira, Bizkaiko golkoan antxoen errute eremu nagusiak, hau da, antxoaren arrautzak maiatzean erakusten duten banaketa. Eta banaketa hau bat dator, nahiko ondo, ekoizpen primarioa eta ondorio zooplaktonaren biomasarekin banaketarekin. Ikusten da, plataforma kontinentalaren barruan konzentratzen dela zooplakton ugaritasun handiena, eta baita ere antxoen arrautzak. Ondoren, antxoen arrautza hauek larba bihurtuko dira eta larba hauek gazte. Eta zergatik diot gazteak, gazte horiek direlako garrantzitsuenak ondoren kudeaketarako egiten den ikerketan. Irailerako
arrautza hauetatik gazte bihurtzen diren populazio hori izango da urrengo urtera begira arrautzak errun ahal izango dituen populazio parte berria. Hau da, gazte hauek izango dira urrengo urtean antxoaren populazio heldura inkorporatuko direnak. Horri deitzen zaio rekrutamendua edo rekrutamiento urtero komunikabidetan entzungo zenuten hitza. Ez da soldadu euskara dijo astela eta ez normalean antxoak insumisoak izaten dira eta bueno, normalean hori da ikusten dena gazteak. Orduan gazteak dira garrantzitsua ikusteko ondoren espeziaren biziraupenak nola jokatzen duen. Horretarako irailean, zooplaktonaren banaketa ikusten da baita ere, plataforma kontinentalaren barruan geratzen dela. Eta zer gertatzen da gazteekin? Begira, gazteak normalean plataforma kontinentaletik at kokatzen dira. Mugitzen dira plataforma kontinentaletik kanpora. Hain justu ere, elikadura iturria urriagoa den zonaldetara. Orduan, hemen zehozo gertatzen da. Horregatik ere, erabaki izan, sakontzea pixka bat gehiago ikerketa honetan, da ikustea zer gertatzen den antxoa gazteen elikadurarekin, hain justu ere, arrantzaren debekua eman zen garai horretako gazteak ikertuta. Orduan, horretarako konparatu ziren bai ingurumen aldagaiak eta baita ere antxoa gazteen urdaien edukiak. Ingurumen aldagai bat, adibide bat izan daiteke uraren uhertasuna. Ikusten da, ekoizpen primarioaren ondorioz, uhertasun handiagoa dagoela, kostaldetikan hurbil, eta plataforma kontinentaletik kanpo geratzen den zonalde hau, gardenagoa dela, elikadura eskuragarritasun gutxiago dagoela, eskenan hemen zooplaktonaren ugaritasunan ere nahiko argi ikusten da zooplakton gehiago dagoela, kostaldetikan gertu, plataforma kontinentalaren barruan, ozeanikoan baino. Eta ze gertatzen da gazteen urdailen edukiarekin? Urdailen betetze indizea ikusteko, erlazionatu nuen urdailaren pisu ezea, pisu totalarekin. Nolabait, baztertzeko tamainaren efektua, bestela antxoa gazte handi baten urdaila, antxoa txiki baten urdaila, baina pisutsuagoa izango litzake. Orduan, efektu hori kentzeko, erlazio hori hartu, urdailan pisu ezea eta pisu totalaren arteko erlazioa, eta erlazio horren ondarrekin egin duen azterketa. Modu horretan, ondar positiboek erakutsiko lukete, urdailak erlatiboki beteagoak daudela, eta ondar negatiboek urdailak utxagoak daudela. Eta zer ikusten da? Begira, zirkulo argi hauek erakusten dute urdailak beteagoak daudela, hau da, ondar positiboak. Eta kostaldetikan gertu dauden gazteek, ordea, urdailak utxagoak erakusten dituzte. Beraz, kontraesan bat badago. Elikagai eskuragarritasuna handiagoa da kostatikan gertu, baina antxoek gehiago jaten dute plataforma kontinentaletik kanpo. Eta zergatik izan daikago garrantzitsua? Begira ze kasualitate baita ere. Ikusizkero urdailen betetze indizea arrantzaren debekuaren garai horretan, azkeneko 2 urtetan, urdailak erlatiboki beteagoak zeuden Bizkaiko golkoko antxoa guztiak kontutan hartuta. Eta urdailak beteagoak zeuden urte horietan hain justu ere ikusi zen antxoaren errekrutamendua ere altuagoa zela. Beraz, agian, urdailen betetze edo urdailak beteagoak erakusten dituzten urte horietan, egoera ekologikoa ona dela edo adieraz dezaken elementu bat izan daiteke. Hala ere, gehiago sakondu nahi izan genuen ikerketa honen, ez bakarrikan antxoaren elikaduran ze gertatzen den, baizik eta nola gertatzen diren ere espezien arteko elkarrikintzak, lehen esan dudan moduan, espezie pelagiko ezberdinak aztertu nituen, 8 espezie pelagiko nagusiak, eta horretarago, dietanen konposaketan sartu nintzenean, eta karakterizazio orokorra egiten hasi nintzenean, lehenengo gauza, harrapakinen eta harraparien arteko tamainak aztertzen hasi nintzen. Hau, naiz gehiagin usatuko estare honetan, izango ditzake ardatz horizontalean arrainaren tamaina totala, eta ardatz vertikalean harrapakinen tamaina. Modu honetan, ikusi genuen, arrainak handiak izanik ere, edo tamaina handitu ala ere, zooplakton txikia jaten jarraitzen zutela. Zooplakton txikia arrain guztiek jaten dute, bai arrain txikiek eta bai arrain handiek. Baina gainera, luzera handitu ala, zooplakton handiagoa ere jan dezakete. Badago zer orduan hor. Beste aspektu bat, erregresio lerro hauek. Erregresio lerro hauek adierazten dute arrainen ahoaren irekidura vertikala eta horizontala.
Hau da, pentsa genezake, arrainek ahotik sartzen zaien guztia irentsi dezaketela. Ez da beti horrela, zen begira, badaude espezie batzuen kasuak, non ikusten den harrapakin handiagoak irensten dituztela, hauen irekidura, baina handiagoak diren harrapakinak irentsi ditzaketela. Kontxota hori nola azaltzen da. Txitxarro honek arazoak duzka, eufasiazio hori irensteko, beste honek ez, beste honek errez jandezake. Beraz, agian horra hoaren irekidurarekin, kontu zeuki beharko dugu, nola ze ondorio atera, ze nolako ondorio atera, ez? Jarraituko dugu orduan, sakontzen oraindik gehiago, ze gertatzen den harrapakinen tamainaren arteko erlazioietan. Eta horretarako, erlazionatzen dut. Harrapariaren tamaina, harrapakinaren tamainarekin. Eta maiztasun grafikoak egingo ditugu, modu horretan ikusteko ze tamainako zooplanktonak jaten duen espezie batek eta besteak. Azkenean, beste edabezuek ikusteko, balore altuko erratio hauek adieraziko lukete zooplankton erlatiboki handiagoa jaten dutela, eta balore altuek zooplankton txikiagoa. Orduan, grafiko honetan, adieraziko luke antxoaren adibidea, antxoaren dietaren, 30-40 zooplankton handiak osatzen duela, eta gainontzekoa zooplankton txikiarekin osatzen dutela. Ikus dezagun ze gertatzen den espezie guztiak aldi berean ikertzen balin behitugu. Antxoa, sardina, txitxarro, beltza eta txuria, berdela atlantiarra, makarela, boga eta ejito sardina. Ejito sardina, berderaz espadin ditzen dana. Bada zehozer ikusten dugu, gain jartzen maila aldetikan, gain jartze altua ematen dela, baina badaudela baita ere, ezberdintasun txiki batzuk. Esan dezakegu grafiko begiratuta, txitxarro, beltzak eta txuriak zooplankton erlatiboki handiagoa maizago jaten dutela. Eta berdelak ordea, dieta gehiago osatzen duela zooplankton txikiarekin. Hor ere, badaukagu beste ondorio bat, nahiz eta gain jartzen maila oso altua izan espezien artean, ezberdintasun horiek ere kontutan hartzekoak izan daitezke, ondoren ikusiko dugun moduan. Eta ze gertatzen da dietaren komposizioarekin. Beste adibide bat jarriko dizut hemen, berdela atlantiarrarena. Begiratu dezakegu zer dan jaten dutena, portzentai moduan, krila jaten dute, gero kalanoideak ere bai, oaindikan ere gehiago sakondu dezakegu ikerketa honetan. Da esan dezakegu, jartzen baditugu okurrentzia portzentaia ardatz horizontalean eta abundantzia ardatz vertikalean, ikus ditzakegu zeintzu harrapakin espezie, zeintzu zooplankton espezie, adierazten duten dieta dominanteak dirana edo espezializazio maila altuagoa suposatzen dutela espezie batzuekin. Orduan hori ere egin dezakegu eremu geografiko ezberdinetarako eta ordu tarte ezberdinetarako. Zer gehiago dietaren komposizioan? IFLEF hautatze indizea, hau da, zeintzu espezie diren positiboki hautatuak arrainen gandik, ez? Eta modu horretan, dietaren fitxa bat osatzen da. Adibidez, ikusi da Temora longicornis delako kalanoide hau, positiboki hautatua dela berdela handien partetik, eta hori ere islatua agertzen da, egunez hartutako berdela handietan, edota garonaren inguruan hartutako berdela handietan. Orduan, besterik gabe zuek ideia bat egiteko, ez dala bakarrikan espezieak hartu, kontatu, identifikatu, eta hau jaten dute. Ez gero da, nola jaten duten, zer jaten duten gehiago, eta horrelako fitxa osatzen da espezie guztientzat. Orduan, eta badaukogu ja nola baiteko informazioa, zer jaten duten, oso ondo. Zertarako? Gain jartzen maila ere ikusteko. Azkenean, binakako konparaketak egiten baditugu, dietaren komposizioa adierazita, olako grafikoak lortzen dira, besterik gabe, sinpleki azalduta. Espezie hauek erlazionatuko lirake estuki sardinaren dietarekin, beste espezie batzuk egongo dirake estuki erlazionatuta antxoaren dietarekin, eta gero ezberdintasun maila baxua erakusten duten espezie horiek izango lirake bi arraina espezie hauen partetikan elikatzen direnak, da. Gain jartzen maila altuena erakusten dutenak. Beraz, bai antxoak eta bai sardinak, elikagai iturri bera erabilita ere, espezie batzuen gandiko hautatzea, edo hautatzen dute espezie batzuk edo beste batzuk, ez? Horrelako konparaketak egin genituen eremu geografiko ezberdinen guztietarako, ordu tarte ezberdinetarako eta espezie guztientzat.
Eta ze ikusi izan, ezer berezirik ez, egia esan, bai, harrapakin txiki pila jaten dituzte, itsasoan dagoena jaten dute, eta ez dago horrelako joerarik edo ezberdintasun berezirik. Baina, bai ikusten zela, gain jartzen maila handiena kulpeideen artean ematen zela. Kulpeidoak dira, antxoa sardina eta hijitu sardina edo espadina. Orduan, gainontzeko espeziekin konparauta, hiru horien artean bai bazegoela, nola baiteko, gain jartzen maila altuagoa. Horrek lehia suposatzen du? Ez du zertan. Zooplankton eskuragarritasunaren arabera. Zooplankton asko balin badago itsasoan, guztiek jan ditzakete espezie berdinak, baina horrek ez du zertan lehia suposatu behar. Zooplankton kopurua txikitzen balin bada itsasoetan, orduan ja bai. Beraz, momentuz esan dezakegu, Bizkaiko golkoan zooplankton ugaritasuna nahiko altua dela, eta ez dagoela, ez duela zertan lehiarik existitu behar, baina ikusi beharko da, aurrera begira ere, zooplankton ugaritasuna gutxitzen baldin bada, itsasoaren ingurumen aldagaien aldaketekin eta, gian hor arazoa sor daiteke lehiaren kontu honekin. Horrela, erantzuten diogu lehiakideen baitako harraparitzaren lehenengo aspektuari. Eta zer gertatzen da bigarren aspektuarekin, hau da, arrainen arteko harraparitza horrekin? Hemen daukagu beste adibide bat. Hau da, 2008an antxoaren arrautzen banaketa Bizkaiko golkoan. Eta hau da, arrain espezie ezberdinen partetikan eman den antxoen arrautzen konsumoa. Orduan, gorriz, hemen agertzen den bigarren barra hauek, dira antxoaren harraparitza, antxoaren arrautzetan, hau da, kanibalismoa. Kanibalismoa orduan ikusten da, badagoela, eremu ezberdinetan. Baina, ikusi, espezie hau, bigarrena, sardina da. Eta eskala ezberdin batean jarri behar izan ditut barra hauek, bestela ez litzake sartuko. Beraz, sardina jaten ditu antxoen arrautzak, baina pila bat. Antxoen arrautza jate ditut, horrek zer eragin daka? Eragin handia. Zergatik, ikusten baldin badugu, antxoa arrautzen hilkortasun total horren ze portzentai den harraparitzaren ondorioz, begira, kanibalismoaren ondorioz 102. Ez da asko. Baina gehitu berdelarena ere bai, 109. Eta sardinarena gehitzen baldin badugu, antxoen arrautzen hilkortasun guztiaren erdia baino gehiago, harraparitzaren ondorioz gerta daiteke. Beraz, orduan, eragin ekologikoa hemen bai ikusten dela, agian dietan eta dietaren gain jartzen, dietaren komposizioarekin baino asko ze gehiago, ezta? Orduan, hola, laburtuz, pixka bat lau ideia zeuri argi geratu dakizuen, begira, espezie pelagiko txikiek nitxo bera partekatzen dute, beraz, lehiakideen baitako harraparitza gerta daiteke. Gerta daiteke gainera bi aspektutan, elikaduren arteko lehia eta arrainen arteko harraparitzan. Lehenengo aspektuan ikusi dugu, arrainak tamaina handitu dela, harrapakinen tamainen eina ere handitu dela. Hau da, zooplankton txikia guztiek jaten dute, baina tamaina handitu dela, zooplankton handia ere gehitzen doaz dietara, ezta? Edozein kasutan, zer jaten duten ez da izango portaera edo morfologia zehatz batez mugatua, baizik eta eskuragarri dagoen zooplanktonaren araberakoa. Eta esan dugu klima aldaketak eta ingurumen aldagaien aldaketek zooplanktonaren banaketa eta inkluso komposizioa alda dezaketela itsasoetan. Beraz, Amerikan aurrera ere kontutan eduki beharreko aspektua izango da. Gain jartzen maila altua daukaten espezie horien arteko erlazioak alda daitezkelako zooplanktona aldatzen baldin badugu. Edozein kasutan, komposizioa ikusita eta esan dudan moduan, nahiz eta gain jartzen maila handiago, nahiz eta guztiek gutxi gora bera berdina jan, kulpeideen artean ematen da gain jartzen maila altuena, nahiz eta horrek ez duen suposatu behar lehiarik, elikagai kopuru altua delako. Baina, esan dudan moduan, aldatzen baldin bada zooplanktonaren komposizioa, agian antxoa eta sardinaren arteko erlazioa ere alda daiteke. Eta sardinarentzat mesedegarri izan daitezken baldintza batzuk lortuzkero, agian antxoarentzako kaltegarriak dira, edo alderantziz. Agian antxoa mesedetua ikusten baldin bada, horrek sardinari kalte egingo dio. Beraz horrek kudeaketan ere garrantzia izan dezake. Antxoa ikusi dugu, besterik gabe, gazteek esponda kontinentala eta kapretonaren inguru hori daukatela, elikadura eremua propostzat, uraren ubertasuna basua delako, horrek eske baimentzen dielako, harrapakinak erresago eizatzea, baina baita ere, harrapatuak izateko arriskua ere handitu egin daiteke. Orduan, badirudi hor oreka bat eskuratzen dutela eta interesatzen zaiela plataforma kontinentaletik kanpora mugitzea,
elikatze eremu apropos bezala dituztelako olako zonaldeak. Eta hori gutxi balitz gainera, urdainen betetze indizeak badu nolabaiteko erlazioa errekrutamendu on batekin. Beraz, hor ere, zeozer ikasi dugu. Azkenik, zer gertatzen da, lehiakideen baitako harraparitzaren efektuekin. Antxoen arrautzen konsumoari dagokionez, antxoen arrautzen hilkortasunaren erdia baino gehiago, izan daike kanibalismo eta sardinen harraparitzaren ondorioz. Beraz, hori dietaren gain jartze altua, sardina eta antxoen artekoa kontutan aukita, esan dezakegu, lehiakideen baitako harraparitzak, Bizkaiko golkoko espezie pelagiko txikien, bereziki sardina eta antxoen, populazioen dinamikan modu esanguratsuan eragiten duela. Bale, eragin hori egon badago. Zer gehiago? Arrantzaren jarduerak, arrainen populazioetan ere eragina dauka, argi eta garbi ikusi dugun bezala antxoaren kasuan. Zer gehiago dakigu, ingurumen aldaketak ematen direla, itsasoaren temperatura igotzen doa, gazitasuna aldatzen doa, uhertasuna aldatu daiteke, eta ondorioz, zooplankton komunitatean ere aldaketak ematen ari dira. Ikusten da, oroar, zooplanktonaren ugaritasuna gutxitzen doala itsasoetan, batez ere Bizkaiko golkoan, eta guri dagokigunean bintzat, baina Atlantikoan eta ozeanoetan badirudi joera badagoela zooplankton kopurua gutxitzen ari dela temperaturaren igoeraren ondorioz, eta hori kontutan izan gabe gainera, agian espezien banaketa alda daitekela baita ere. Beste adibide bat, Bizkaiko golkotikan pixka bat ateratzearren, Noruegako kostaldean 3 espezie nagusi dira arrantzan kudeatzen direnak, alde batetikan sardintzarra edo arenke esatun zaiona, berdela ere bai, eta lirioa. Eta zer ikusi da? Ikusi da sardintzarren migrazio bat ematen dela uda partean, kostatik kanporuntz, zergatik? Berdelen eta lirioaren harraparitza saiesteko. Hau da, kostatikan urruntzen doaz, elikadura gutxiago dagoen zonalde batera, euren harraparitza gutxitzeko asmotan. Hori ere, antxoaren kasuan gertatzen da. Beraz, badago hemen ere erlazio bat, badaude mekanismo batzuk, ekosistemaren funtzionamenduan, kontutan hartzekoa izango direnak. Agian ez da garrantzitsua, beste adibide bat, hegaluzea eta hegalaburra zertara datoz Bizkaiko golkora turismo egitera, bai, baina antxoaren atzetik datoz, antxoa gazteak jatera datoz zonea, hegaluzeak. Eta antxoak geroz eta iparralderago aurkitzen balin badira, hegaluzeak ere geroz eta iparralderago banatuko dira. Eta garduna arrantzaleak ere urrutik junbarko dira hegaluzearen atzetik. Beraz, ekosistemaren funtzionamendua geroz eta hobeto ulertuta, arrantzaren jarduera ere agian eraginkortu dezakegu eta garapen iraunkor bat bermatu. Orduan, besterik gabe, ondorioz, izenburua ez da guztiz zuzena, agian ez. Klima aldaketaren eragina ekologikoa, klima aldaketaren eragina ekologia trofikoan, bere hortan agian ezin da neurtu, ezin da esan, eragina ona da edo txarra da, ez. Baina aldaketak batzuk bai antzematen direla, antzeman dira ingurumenean, antzeman dira zooplankton komunitatean, arrain populazioetan, eta ondorioz euren elkarrekintzetan ere bai. Beraz, ekosistemen modelizazioak, eragin ezberdinen elkarrekintzak aztertu behar ditu, modu integralean, hau da, hartu behar da kontutan, bai, arrantzaren eragina, baina baita ere lehiakideen baitako harraparitzaren eragina, eta baita ere lehia baldin badagoen edo ez, eta baita ingurumenean ematen ari diren aldaketa klimatikoak, itsasoaren temperaturak eman ditzaken eraginak zooplankton komunitatean, eta bar. Beraz, kudeaketak ere bai, arduratsuak izan barko dira eta sentsibilizatuak hemendikan aurrera, antxoaren kasuan ikusi dugunean. Eta ikerketak ere, izan barko dira, ez 2 urtetako ikerketa bat, hemendik eta 20 urtetara egingo den kudeaketa plan bat garatzeko, baizik eta izan barko du jarraikortasun bat, ez du balio esatea azkeneko 5 urtetan aldaketa hau eman da. Eta hemendikan 10 urtetara nola egongo dan ere ikusi behar dugu. Beraz, ikerketak ez du izan beharko bakarrikan 2 urte edo egoera puntual bat aztertzeko, baizik eta jarraikortasun batekin epeluzetara garapen jasangarria eskuratu nahi balin badugu arrantzan, gutxienez arrantzan.
momentuz hori, mila esker, zauen garen arrapagatik, eta... Galderarik, iruzkinik, anatzian badago bat. Bai, bueno, bi itzal interesgarri hauek entzun ondoren bakarrik da, azpimarratzeko, da ekarpen txiki bat, eta eneko aipatu du, klima aldaketaren eragina benetan ezagutzeko behar direla jarraipen bat, jarraitu behar direla. Eta, kontestu honetan, bakarrik da azpimarratzea, behar direla orduan epe luzerako ikerketak benetan. Eta ja badirela batzuk, eta bakarrik da aipatzea, esateako beharrezkoak direla denbora seriek edo serie temporalak. Eta gaur egun ja, badaude olako ikerketak eta ematen ari direla emaitza oso interesgarriak, esaterako IPCC, errekonozitu da, ja, klima aldaketaren eragina edo inpaktua ozeanoetan batez badaudela emaitza interesgarri batzuk, aterata hain zuzen CPR serie temporalatik. CPR da Continuous Plankton Record, serie bat pasaren mendeko erdialdea edo hasi zena, eta gaur egun, datuak daude erabiltzeko edo zintokitan, eta gaur egun kudeatzen du Sir Alistair Harley erakundeak, eta emaitza hauen jakinda gaur egun badakigu referente batzuk zer gertatzen ari den ozeanoetan batez ere, serie hau Ipar Atlantikoan da, batez ere Ipar Atlantikoan. Gero, patzea ere, errekonozituta serie temporalek duten garrantzia gaur egun badaudela ICES esparruan Ipar Atlantikoan 60 plankton serieak martxan. Eta informazio hau da, interesatu daudena entzat, zateago, ICES-eko web horrian, serie temporal hauek Ipar Atlantikoan non garatzen ari diren. Eta zen bakarri, karpen hau, esateko, informazio emaitza hauek, serie temporalen emaitzak Ipar Atlantikoan, gaur egun lortu diren emaitzak, interneten konsultatu daitezkela, batez ere, ICES-eko web horrian. Interesatuta dagoenaren txan, hori besteik ez. Eskerrik asko.